Altsasolaben kosorkuntza eskarmentu daukaten eragileak, baita kosorkuntzaren ingurua interesa daukagunok elkartu gara. Aurreko urtean abian jarri genuen kosorkuntza ekosistemari jarraipena emateko. Lehenik eta behin goizean kosorkuntza ekosistemako lehiaketako irabazleek beren bi proposamenak aurkeztu dizkigute eta urteko lehen hilabetetan egin dituzten urratsei begira ariketa batzuk, hausnarketarako ariketak proposatu dizkigute. Ondoren, kosorkuntza esperimentuen lehiaketan parte hartu zuten beste eragileen aldetik jaso ziren ideia ezberdinak, proposatu ziren proiektu ezberdinak entzun ditugu eta bertan aukera izan dugu gure arteko lotura, konexioak identifikatzeko. Askarian manifestuaren inguruko lanketa egin dugu eta bertan hasi gara manifestua, kosorkuntzako ekosistemaren manifestuaren elementu ezberdinen inguruko hausnarketa, edukia jasotzen. Eta saioari amaiera emateko Jane Engel konektatu da Kanadatik eta bera gizarte berrikuntzan aditua da, McGill Unibertsitatean irakasle eta partekatu dizkigu bera murgilduta parte hartu duen, sustatu dituen gizarte berrikuntza egitasmoak eta ondoren gobernantza kolaboratiboaren inguruko bere ezagutza eta hausnarketak baita galdera eta erronkak proposatu dizkigu kosorkuntza ekosisteman hemen jorratzeko. Hurrengo urratsak izango dira kosorkuntza esperimentuen inguruko hausnarketa egiten jarraitzea, ezagutza berria eta egiteko modu berriak jasotzen jarraituko dugu eta konektatzen jarraituko dugu bai Euskal Herriko puntu ezberdinetan dauden egitasmoak, eragileak, kosorkuntzaren bueltan ari direnak, gure arteko loturak identifikatzen eta horiek indartzen jarraituko dugu.